Nerea Kortajarena legebiltzarkide egunon. Egunon. Bueno, Noel de Anjou sailburuak esan du EH Bildu gobernuaren posizioetara gerturatu dela. Gerturatu da exekutiboa EH Bilduren posizioetara? Bueno, nik uste dut izan dute ditugula azken aste hauetan elkarrizketa batzuk. Eta elkarrizketa horietan guk esan dugu, eta ez azkeneko astetan, goatzen nahi nintzen Begoña entzunda ez, pixka bat guk urria hasiera horretan egin genuen planteamendua ez, aurrekontuak era globalean eztabaidatzeko instituzio nagusietan era globalean aztertzeko eta horien inguruan akordio zabal bat lortzeko egindako posizionamendu hori eta nola planteatzen genuen momentu honek eta eskuartean ditugun erronkek eskatzen dutela ez, gure muskulo finantzieroa eta politiko guztia jartzea zerare lokatuta ez. Eta guk prozeso guzti honetan egin duguna da akordiorako borondate argi bat erakutsi eta akordiorako borondatea daukazunean mugitu ere egiten zera. Beraz, uste dut Noel de Anjou sailburuak uste baldin badu Euskal Herria Bildu mugitu dela, orain Jaurlaritzari dagokiola beste egitea eta mugitzea eta akordiorako aukera horiek baliatzea. Ze akordioak lortu alizateko normalean danak mugitu behar dugu. Guk erakutsi dugu denbora guzti honetan, hasi gineanetik planteamendu orokor hori egin genuenetik 3 proposamen desberdin trasladatu dizkiogu Jaurlaritzari, horietako bakoitzean akordio horiek nolabait ahalbidetzeko baldintzak ezarri ditugu, lau puntukin hasi ginen, 2 puntura eraman genuen gero proposamena, guretzako herritarren kezka nagusi diren horien kezketara eraman genuen proposamena, etxe bizitza eta gutxieneko soldataren inguruko planteamendu bat jarri genuen mahai gainean, eta gure borondate ona erakusteko ere, fiskalitatea, aurrekontuen eztabaidatik ere, atera genuen. Beraz, uste dut Euskal Herria Bilduk egin duela eta erakutsi duela akordiorako borondate hori baduela eta Jaurlaritzari dagokiola orain beste erakustea. Segituan aipatuko ditugu akordioaren proposamen ezberdinak, baina horre akordioaren zentzuan akaso gobernuko kidek esango dute, baina guk gehiengoa badaukagu, aurrekontuak nahi ala ez izan aurrera aterako dira. Zentzu horretan EH Bilduren gana joan da, zer eskatzen du gobernuak? Gobernuak gehiengo osoa duela oso argi dauka Euskal Herria Bilduk. Are gehiago, gobernuak egunero eta gobernu sostengatzen duten taldeek egunero gogorazten diguten zerbait da, ezta? Eta argi dago aurrekontu hauek aterako direla, aurrekontu hauek aprobatuak daude, desake esaten dan bezala, ze nahikoa babes parlamentario badituzte, ezta? Beraz, guk esaten genuena da, gobernuak kasu honetan Euskal Herria Bilduren babes politikoa nahi baldin badu, babes politiko hori landu egin beharko du, ez? Kamiseta izerditu beharko du, akordio hori lortu alizateko, eta ezinbestean Euskal Herria Bilduren begirada ere egon beharko da aurrekontu horietan. Guk oso argi azaldu dugu, eta uste dut hasieratik azaldu dugula, zeintzen Euskal Herria Bildurentzako aurrekontu hauetan intentzioa, ez? Eta zan, herritarren kezka nagusi diren horietan, ematen ari diren politika publikoen norabidea aldatzea. Bai etxe bizitzari dagokionean, bai zaintzari dagokionean, bai soldatei dagokionean, iruditzen zaigulako, politika horiek ezinbestean eskatzen dutela aldaketa bat, eskuartean ditugun arazoen tamaina ikusita. Beraz, zentzu horretan guk intentzio hori oso argian azaldu du. Euskal Herria Bilduren babes politikoa nahi izan ezkero, arlo horietan politikak bernora bideratu edo norabide berri bat izan behar dute, batez ere herritarrei behar dituzten erantzun horiek emateko. Eta zergatik egiten den enplazamendua Euskal Herria Bilduren partetik, kanpainaren aurretik, kanpaina ondoren, investidura emandanean, ikasturte politiko hau hasi zenean, esan dugulako eskuartean ditugun erronkek eskatzen dutela momentu honetan kolaboraziorako esparruak irekitzea. Eta guk denbora guzti honetan ikusi dugula
dugulako nolabait zenbait esparrutan irekitzen direla, ez, elkarrizketarako eta adostasunerako eta bide horretatik jauziak emateko aukerak, ez? Behintzat maila diskursioan esan dugu, ikuste genitulak elkarlanerako aukera hoiek eta guk elkarlanerako aukera hoiek nolabait sondeatzeko edo probesteko planteamendu egin dugu mai gainean jarri dugu behin eta berriro legealdi hau hasi danetik, egia da oraingoz lortu ditugula akordio garrantzitsu batzuk, izan adibidez osasun mailean lortutakoak, baina ikusiko dugu honek ze emango duen, segia da, mai gainean ditugun gai horietan, bai etxe bizitzan eta bai gutxieneko soldatari dagokionean, gutxieneko soldatari dagokionean emanda gerturaketa bat gure posiziotara eta hor badirudi posturak gerturatu direla, baina egia da etxe bizitzaren alorrean oso urrun gaudela oraindik. Etxe bizitzari buruz itzengo dugu, hor zer nolako helburuak eta xedeak jarri ditu EH Bilduk? Guk bi gai hauek aukeratu ditugunean, bai etxe bizitza eta bai gutxieneko soldatarena, horretara ekarri dugunean, gure azkeneko proposamenak horretara ekarri ditugunean, bi arrazoi nagusiengatik egin dugu, bai. Batetik, ikusi delako eta azken inkestek ere horrela erakutsi dutelako herritarren kezka nagusi direla, lan merkatua eta etxe bizitza agertzen ziren lehengo astean egindako inkesta horietan herritarren kezka nagusi bezala, eta uste dut ageriko arazoak ditugula bi horietan, baldintzatzen ari direnak maila handi batean herritarren bizitza, eguneroko bizitza, baino baita ere ez, generazio arteko arazo bilakatu direnak, eta batez ere guk 2022an aurrekontuen inguruan ere lortu genuelako adostasun bat aurrekontuen tramitazioan legebiltzarrean, eta hiru adostasun politiko lortu genituen, ez? Bat etxe bizitzaren inguruan, bestea gutxieneko soldata propioaren beharraren inguruan, eta bestea I+D+I horren inguruan. Esan daiteke azken honetan eman direla urratsak, baino bi hauetan ez da urratsik egin, adostutako hori ez da bete, eta gainera ikusten duguna da arazoak handiagotu egin direla, ez? Etxe bizitzaren kasuan uste dut ukaezina den arazo badela. Eta ikusten duguna da, Jaurlaritza maila batean planteatzen ari zaiguna da orain arteko politika horiekin jarraitzea. Eta hau da momentu bat eskatzen duena etxe bizitza politiketan determinazio handiz aritzea, ze emergentzia habitazional bat bizitzen ari gera. Orduan, guk zentzu horretan ikusten duguna da premia dugula etxe bizitza parke publikoa, alokairuzko etxe bizitza parke publikoa handitzeko, eta hortan ikusten dugu oso ambizio maila gutxikin funtzionatzen duela Jaurlaritzak, 7.000 etxe bizitzan handitzea planteatzen du parke publikori, baina, klaro, batek ikusten baditu orain arteko bideak, konturatzen da, azkeneko 7.000 etxe bizitzak eraikitzen Jaurlaritzak tardatu duela 14 urte. Beraz, hor sortzen dira lehenengo kezkak, ez? Baina haratago ikusten duguna da, aurten bakarrik, ia 5.000 babestutako etxe bizitzak galdutuko dutela babestutako kalifikazio hori, ez? Beraz, 5.000 desagertuko badira babestutako parke publiko horretatik, pentsa 7.000 horiek suposatzen dutela, ia ez dute nolabait aukera ematen gaizki egindako politika horien ondorioak zuzentzeko margenik ere ez dute usten 7.000 horiek. Beraz, guk uste dugu hor, egin berdala jauzi ausar bat eta importante bat, eta planteatu duguna da, aurten VPOko etxe bizitza horiek salgai jarriko diren etxe bizitza guzti horiek Jaurlaritzak erosi alizatea, retraktoren aukera horren bitartez, eta horrez gain, Jaurlaritzak erosi alizatea baita ere udal desberdinetan oso prezio merkean sortzen diren etxe bizitzak sortzeko aukerak, ez? Izan daitezkelako etxe bizitza batzuk oso deterioratuak daudenak eta olako kontuak, eta horiek sortzeko, horiek erosteko planteamendu bat egin dugu, eta horrei 95 milioiko zenbatekoa jarri diogu, ez? Baina hortaz gain, iruditzen zaigu importantea dela
dela momentu honetan parke publiko, babestutako parke publiko hori handitzeaz gain, merkatua ere interbenitzea, ze joku arauak aldatzen espaldi baditugu, arazo honi ez diogu irten biderik emango. Eta hortan, guk planteatzen duguna da, batetik alokairuei prezioa mugatzea, eta hortan adibidez ikusten duguna da Nafarroako gobernuak gurekin lortutako akordioaren bitartez planteamendu hori bere egin duela, eta Nafarroako gobernuak berak hartuko duela zona tensionatuak izendatzeko eta horrekin batera alokairuak mugatzeko prozedura hori bere gaine hartuko du. Bestetik pisu turistikoak mugatzeko neurriak hartu behar dira berehala, eta bestetik utzik dauden etxebizitzak horiek mobilizatzeko eta parke publiko horietara ekartzeko neurriak ekarri behar dira. Beraz, guk uste du egin dugula proposamen bat aldatzen dituna, ez? Orain arteko politika publikoak baino aukerak eskaintzen dituna, benetan eskuartean dugun arazoari irtenbide bat, ez? Edo soluzioak ematen hasteko aukera bat. Planteamendu guztiak dira, planteamendu batzuk gure araudian anklaje bat dutenak, gure araudian nolabait bere mugetaraino eramatea planteatzen dutenak, dilazio hori gabe, bere alakoan ditugun instrumento guzti horiek baliatzeko aukera planteatzen dugu guk, eta bestetik dira gure gertuko inguruan badagoeneko martxan jarritako bideak, eta uste dugu zentzu horretan ere egingarriak, gauzagarriak eta desiragarriak diren planteamenduak direla. Hor, gutxieneko soldata propio negoziatzen ari den ere elementuetako bat da, eta Mikel Torres sailburuak dagoeneko aukera hau iragarri zuen legebiltzarrean, bere garaian EH Bilduk ere hau adostu zuen gobernuarekin, asko hitz egiten da, baina ez da ondoriorik ikusten. Zeintzuk dira arlo honetako zailtasunak? Bai, nik uste zailtasun handinak datozela segura asko hor patronalek eta jartzen dituzten arazoetatik, ez. Hau, leheno esan dizuden bezala, 2022an lortutako akordio horretan jasotako kontuetako bada, baina Jaurlaritzak ez du orain arte inolako jarrera proaktiborik erakutsi gai honetan, ez? Adostu zen hori, baina adostutako hori gauzatzeko inolako jarrera proaktiborik ez du erakutsi Jaurlaritzak denbora guzti honetan, eta denbora pasada, eta agerikoa da gure soldatekin ere arazo bat dugula, eta langileek erosmen ahalmena galdu dutela zentzu horretan, ez? Eta eman dira, Espainiako gobernuak eman ditu urrats batzuk, gutxieneko soldata hori, Espainiako gutxieneko soldata hori igotzeko, baino gure baldintza sozioekonomikoekin han ematen diren urratsak ia utxalak dira, ez? Beraz, guk uste dugu badala momentu bat hau, zaurgarritasuna gainera zabaltzen ari den langileen artean ere, honetan benetan urrats importanteak emateko. Jaurlaritzak interpelatu egin behar ditu gure ustez alde guztiak eser daitezen mai batean, eta akordio interprofesionalerako baldintza horiek sortzeko, eta importantea da akordio interprofesional bat izatea, ze hemen ere letra txikiak badu garrantzia, eta hortan letra txiki horretan adostu daiteken, horretan egon daiteke gakoa, ze neurri honen helmena ere aldatu daiteke letra txiki horrek esaten dunaren arabera. Eta Euskal Herria Bilduren asmoa honekin da, gutxiengo soldata hori gure baldintzen arabera ezarri alizateko kompetentziarik ez izan da ere, artikulatzen doren hori edo lortzen den akordio politiko horrek legez arautua izango balitzake bezala funtzionatzeko mekanismo bat izatea, eta arlo guztitan adosten diren konbenio horietan ezarritako zerbait izatea, gutxieneko soldata bat izatea, baino aratago konbeniorik ez duten arlotan ere ezartzeko gutxieneko soldata bat dugu guk buruan, eta hori da bultzatu nahi duguna. Jakin dugu ere, gutxieneko soldata hori zenbatekoa den, ebatzi dau edo zehaztu da? Ez, hortaz ez dugu hitz egin, hor badakizue, zenbateko desberdinak jarri direla mai gainean, eta seguru asko izango dugu horren inguruan ere eztabaidatzeko parada, baina momentuz mekanismo honen artikulazioaren
bueltan ari gara. Horre negoziaketan zehar Nafarroarekin ere alderaketak egin dira, baina bertako elementuetako bat ere bada pentsioen konpentsazioa, kenkari fiskalen bitartez. Euskal Autonomia Erkidegoko kasuan pentsioen konpentsazioa egungo negoziaketen parte dira ere? Komentatu dugun bezala guk fiskalitatea eztabaida honetatik kanpo utzi dugu momentu honetan, baina eztabaida hau ostegunean bertan izan genuen legebiltzarrean, ze mekanismoak egia da desberdinak direla zentzu honetan, baina neronek eraman nuen eztabaidara ostegunean, dirusarrak bermatzeko errentaren pentsiodunen komplementua ofizioz kenkari itzulgarrien bitartez tramitatzeko aukera, eta uste dut hau laugarren aldia dela eztabaida eramaten dudala, eta ezezko borobila jaso zuen, naizta momentu honetan, eta badugun txosten bat Jaurlaritzak egindakoa, nun aztertzen denez, prestazio sozialek eta fiskalitateak izan dezaketen integrazio horrek izan ditzakeen onurak, eta nun ikusten den integrazio horretatik etorri daitezkela eraginkortasunari begira, baino batez ere helmenari begira, dirusarrak bermatzeko errentaren helmenari begira onura importanteak etor daitezken, eta gainera zehazten da txosten horretan integraziorako esperientzia piloto interesante bat izango litzakela konkretuki pentsiodunekin egin daiteken ahalegin hori, ze momentu honetan dirusarrak bermatzeko errentaren helmena pentsiodunen artean bakarrik 30 eta 30-40 bueltan dago. Eta bide horretan, ofiziozko tramitazio horren bitartez, gaur egun, pentsioaren komplementu hori jasotzeko eskubidea izan da, arrazoi desberdinengatik jasotzen ez duten pertsona askorengana iritsiko litzake, izango litzake automatikoa den tramitazio bat. Naizta txosten hori eskuartean dugun, eta naizta Nafarroan ere hori adostudan, ekimenak ezezko borobila jaso zuen ostegunean, naizta nik ere han esan nuen badakidala eta konbentzituan nagola hau egin beharko dela gomendatutakoa eta ezinbestekoa den ekimen horietako badelako, baina hau askotan gertatzen zaigu, ez? Euskal Herria Bilduk eramaten ditu ekimenak, askotan realismoa eskatzen zaigu, aurrekontuen eztabaida honetan ere hala izan da, ez? Realismoa ekartzen zaigu, baino gero denborak erakusten du proposamen horiek radikalki errealistak direla, hau bezala, txostenek eta egindako analiziek ere gomendatzen dituzten proposamenak direla, baino, gobernu honi eta gobernua sostengatzen duten taldei koste egiten zaie realitate hori onartzea eta bere politika publikoak aldatzea, baina ez dakit. Hor, fiskalitatea bera albo baterak editu delarik, jakin dugu EH Bilduko honi nola emango dion auspoa, zein justu EJ eta PSek fiskalitatean adostutako markoa ere hor dago, ez dakit baliagarria izango da, edota badago zer egin? Adostutako marko hori oraindik ez dugu ezagutzen. Adostutako marko horretaz asko hitz egin da, reforma edo, nik enioke reforma deituko, nik esango nuke retoke edo doikuntza fiskal bat dela aurkeztu zaiguna, kenkari fiskalen zerrenda luze handi batekin, esango nuke efektistatik gehiago duela eraginkortasunetik baino errealidadea da, ustez badirela 2-3 aste iragarpen hori egintzela, lehenengo izan genuen prensa ohar bat, ondoren izan genuen filtrazio bat, ondoren egon zen batzar nagusietan egin ziren agerraldi horiek, baino egun ez dugu oraindik ere akordio horren berri, eta gogoratu nahiko nuke Gipuzkoan guk bagenuela edo badugula akordio bat PSE eta EAJarekin nolabait erreforma fiskal horrek izan berri lituzken oinarrien inguruan, eta uste dut honek suposatzen duela errespeto falta izugarri bat horren inguruko trukaketa eginez izan, ezta? Baino, guk aurrekontuetatik, EAeko aurrekontuen eztabaidatik fiskalitatea ateratzeko planteamendua egin genuenean, esan genuen, ez? Hemen behar ditugula bi gauza oso oinarrizko honen inguruko eztabaida ireki ahal izateko, ez? Ta guk gainera nahi dugu erreforma fiskalaren eztabaida maila altuko erreforma bat, maila
maila altuko eztabaida politiko bat izan alizatea, ze uste dut bizi gera momentuan eta eskuartean ditugun erronkak ikusita, fiskalitatearen inguruko eztabaidaren garrantzia handia dela eta ezin daitekela hau bentilatu olako retoke txiki batzuk eginez, ez? Baina gu planteatu genuen, behar dugula jakin, zein den kenkarien zerrenda luze horrekin planteatzen diren helburuak zeintzuk diren, ze helmen aurre ikusten zaion horre egiten den planteamenduari, ze politika publikoak ebaluatu egin behar dira eta horretarako helburu batzuk ezarri behar dira. Urteak damazkigu adibidez etxe bizitzare erosteko kenkari horiekin eta agerikoa da beharrezkoak ziren helburuak ez direla bete, beraz guk nahi duguna jakinda ze helburu markatu diren guzti horrekin eta nahi duguna jakinda zenbat kostatuko den hau guztia, ezta? Ze aurreratu denaren arabera ikusten duguna da doikuntza fiskal honen bitartez ia esan daitekela diru sarrera gehiago ez direla egongo. Eta eskuartean izugarrizko erronkak ditugu eta eskatzen dutenak diru sarrerak nahikoak izan alizatea eta urtengo aurrekontuak horren inguruan nahiko argigarriak izan dira, ze ikusi dugu nola Jaurlaritzak apenas izan duen margena bere kontuetan eta pentsa lehengo urteko bikoitzean zorpetu behar izan du da iaia gastu maila berdina mantendu alizateko, beraz reforma fiskalak badu garrantzia eta jakin behar dugu zenbat balio duen edo zenbat balio duen edo zenbatekoa den hor planteatzen den erreforma edo doikuntza horren zenbatekoa eta ze helburu planteatzen diren horrekin bi elementu horiek ezinbestekoak dira goi mailako eztabaida politiko bat egin ahal izateko eta horiek eskatu ditugu eta horiek eskatuko ditugu datozen astetan ere. Guk uste dugu edozein kasutan erreformak behar dula sakona izan eta sakona izateko sakontasunean aztertu beharreko elementuak mahai gainean egon behar direla. Aipatu duzu Gipuzkoa eta hor bertan azken albistea bada foru gobernuak alderdi popularrarekin onartuko dituela aurrekontuak. Honek Euskal Autonomia Erkidegoko aurrekontuen negoziak eta baldintzatu du? Bueno, guk esan duguna da, badakizue puntu batera jatuta negoziaketa bakoitzak eraman duela bere bidea. Edozein kasutan uste dut badala nahiko adierazgarria, ez? Aurrekontuak ez dira tabla Excel bat nolabait kuadratzea. Aurrekontuen inguruko ariketa haratago doa eta Begoñak eztabaida honen aurretik komentatzen zuen, ez? Aurrekontuak dira urteko legerik importanteena eta aurrekontuetan ezartzen dira lehentasunak eta markatzen da politika publikoen norabidea. Eta horregatik esan dugu guretzako nahiko harrigarria zala eta prozesu honetan guretzako harrigarriena gertatu den eta kontraesanez betetako prozesu bat izan da, baina hau izan da guretzako elementu nahiko harrigarri bat planteatzea aurrekontuak negoziatu daitezkela berdin Euskal Herria Bildurekin edo berdin Alderdi Popularrarekin, ez? Hori guri ez da esklusibidade kontu batengatik iruditzen zaigula harrigarria. Iruditzen zaigu koherentziagatik deigarria dela, ze egin daitezken bideak ez dira inondik inora berdinak Alderdi Popularrarekin egin edo Euskal Herria Bildurekin egin, ez? Ta guk horregatik esaten genien, aukeratu egin bertzutela bidea batzukin edo besteekin egin, ze denekin batera ezin eskoa da. Osea, ez du inolako logikarik, baina esan bezala koherentzia batengatik. Eta esango nuke Gipuzkoan ere horrek oso adierazgarria dela, ez? Ez dakit akordio merkeek ze merketasun horren ondorioak aztertu egin beharko liratezke politikoki, baina uste dut Gipuzkoak eta Gipuzkoako hautesleek oso argi erakutsi dutela zein den bidea. Gehiengo abertzale eta aurrerakoi bat dagola argi erakutsi du Euskal gizarteak, baina bereziki Gipuzkoako gizarteak eta ez dut uste akordio hauek ez duainik direnik
ez doainik direnik, ze bidea nundik nora markatu dezakete, baina hortaz aparte uste dut gehiengo horri bizkar ematen dioten akordioak direla, eta hori politikoki ere oso esanguratsua da, ez? Eta Gipuzkoak ere bere Gipuzkoa buru batzarrak ere bere buruak aldatu ditun honetan ere, uste nahiko deigarria dela lehen akordioa zentzu honetan etortzea. Goizeko 10:00 hori utzi xetasun guzti hauekin gelditzen gara, Nerea Kortajarena eskerrik asko goiz honetan gurean izategatik. Oso ondo, mila esker zuei.